Así arte. JG. Nosotras que cuidamos, Ya no nos callamos. nosotras que cuidamos, Ya no nos callamos. con esta patronal, Vamos de duro. con esta patronal. Menos propaganda. Más negociación. Zaintzarekin. Negoziorik ez. Zaintzarekin. Negoziorik ez. Kaixo egunon, anitzen naiz, Argixaoko elako ordezkaria, eta gaur hemen Zumerroa urretxun manifestazio bat egin dugu, herritarrekin, eta Argixaoko langileekin. 70 egun da martzagu greba mugagabe baten, eta gu dauzkagun bi aldarrikapen gehienetako batzuk badia ehuneko kontratuak eta prekaritatea kendu, eta gero soldatak langile publikokin ekiparatzea. Eta greba mugagabe baten gaude, eta gure aldarrikapenak lortu arte ez da utziko greba. Eta eskerrik asko etorri zeaten guztioi, guri laguntza ematea.